Azarra con eta mar. 2023an Euskal Herri osoan zehar. Greba feminista orokorra, badator, entzun. Greba orokorra! Pandemiak argi utzi zuen, jada, kolokan zegoen zaintza erregimena. Erabat kolapsatua zegoela. Sistema kapitalistak, patriarkalak eta kolonialak mantentzen duen zaintza erregimen bidegabearen aurrean gaude. Eta nahikoa da. Azaldu gaude! Gaur kalera atera gara mundua aldatzeko. Beste sistema bat posible delako. Sistema publikoa! Euskal Herriko zaintza erregimena erabat asistentzialista eta familiarista da. Sinestarazita familiak eta zehazki emakumeak direla zaintza lan horiek burutu behar dituztenak. Etxeko eta zaintza lanak historikoki gutxietsita eta ikusezin egon dira. Ez dira lan gisa onartu. Hala ere, ikusi ditugu instituzioak eta alderdi politikoak enpresa multinazionalak eta zaintza erregimen bidegabe hau sostengatu dutenak gure diskursoak lapurtzen. Historikoki lan feministak bandira, baina gizon zure ardurare izan behar dira. Osasun, hezkuntza eta zaintza bermatuko dituena, pentsio duina, etxebizitza eskubidea, errolda eskubidea, zaintzeko denborak, baimenak. Borondate politikoa eskatzen dugu urgentziazko egoera honetan. Gobernuetan, udaletan, foru aldundietan, zaintza sistema publikoaren bidean urratsak emateko. Azaroako 30.